Ongi etorri guztioi, mobilizazio nazionalaren atarian agerraldia egin du Gure Eskuk Bilbon. Herritarrak manifestazioan parte hartzera eta ikurrinak eramatera gonbidatu dituzte. Herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean izango da. Bilbon herri epaimahaiaren epaia jasostean epaileak 25 urteko kartzela zigorra ezarri dio gizon bati beste bat hiltzeagatik. Gizon bat hiltzen saiatzeagatik zigortua zuten aurretik eta beste hilketa ere egozten dizkiote. Gasteizen ertzaintzak korda espazioa indarrez hustu du, atxilotu bat ospitalera eraman dute. 2 pertsona atxilotu dituzte gutxienez. Josu Etxaburu Gure Eskuko bozeramailea izan da Hamaika telebistako aktualitate solasaldian, datorren ekainaren 7an Bilbon antolatu duten mobilizazio nazionalaren nondik norakoen inguruan hitz egiteko. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Egun gutxi falta dira Gure Eskuk Bilbon deitu den manifestaziorako eta beraz gaurkoan aktualitate solasaldian erabakitzeko eskubidea izango dugu hizpide. Eta honi buruz hitz egiteko Hamaikako platoan daukagu Josu Etxaburu Gure Eskuko bozeramailea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon da eskerrik asko zuei. Esan bezala, egun gutxi falta zaizkigu ekainaren 7a iristeko, dana prest duzue manifestazio egun horretarako? Nik esango nuke gehiena baietz. Eta oraindik falta dira gauzatxo batzuk, baina ohikoak izaten diranak. Baina ja sartuta gaude benetan azkenengo aldi honetan, eta nik uste gainera tokatzen dela momentu honetan eskerrak ematea. Eskerrak ematea hainbat pertsonei egiten ari diren lan eskerga dalako, horrelako mobilizazio erraldoi bat antolatzea ez da bat ere erreza, eta jende asko ari da, ordu askotan, erantzunkizun handiak hartzen eta bijoakie guztiei gure eskerrona. Antolaketa aipatu berri duzu, konta iguzu nolakoa izango den egun horretako egituraketa? Egun horrek hartuko du itxura oso bat, itxura integral bat hartuko du. Egia da, gure deialdi nagusia, arratsaldeko 5:00 La Casillan elkartzeko deia luzatzen ari garela. Eta gainera nahiko genukena da, alden eta jende gehien La Casillara hurbiltzea. Hor atera nahi dugu argazki eder bat, herri argazki bat, eta horrek ez du nahi izan ostera, aldez aurretik ez dugunik aukerarik izango. Eta hor, leku diferentetan, bai izango dugu Porrotx Marimototx eta Zapotxin, izango dugu bertso zaioak, hor izango dira Aixa Intxausti, Alaia Martin, Aner Peritz, Ekine, Irantzu Idoate, Nerea Ibarzabal, besteak beste, kastellerzak izango ditugu baita ere, Euskal Herriko kastellerzak eta Kolla Castellera Sagals de Osona, etorriko diranak, erromeria ere izango da, txistularien laguntzarekin, gizarte eragileen azoka bat ere antolatu dugu Zamudioko atarian, eta beste gauza askoren artean gero baita ere bira kultural iratzar erromeria izango dugu, pixka bat eguna borobiltzeko. Beraz goiz partean bai izango da aukera Bilbos gozatzeko, Aldezarras plaza desberdinetan gozatzeko, eta behin indar berrituta berriro, deia da denok La Casillarantza arratsaldeko 5:00 elkarrekin egoteko. Beraz, egitarau osoa antolatu duzue, gizarteko kide ezberdinak batu daitezen. Hala da, ze pentsatzen dugu, ekainaren 7a, herri libre bat eta Euskal Herriak erabaki, Euskal Herritarron, 7 lurraldetako Euskal Herritarron herri agerraldi bat izan behar dela. Beraz, Bilbo topaleku bilakatu nahi dugu, eta topaleku hortan nahi duguna da, azken batean, nazio bat garela adierazi, erabakitzeko eskubidea badugula, nahiko helduak bagaudela gizarte gisa, eta aurrera jarraitzeko burujabetza espazio berriak irabazi behar ditugula, eta tresna berriak behar ditugula. Guzti horretarako elkartuko gara, goizean goizetik, eta arratzalde iluntzean arte. Beraz, leloaren hautaketa ez da kasualitatea izan, aukeraturiko hitzak bide horretan doaz, herri libre bat Euskal Herriak erabaki dioena. Erabat, ze sarri askotan gainera
pentsatzen da erabakitzeko eskubidea ez ote dagoen motelduta eta ez ote dan herritarron ez dakit keskaren bat edo beste, egia da keska asko ditugula herritarrok gure eguneroko bizitzarekin lotuta daudenak, baina gu esaten ari garena da estatus politiko berri baten aurrean jauzi egite hori aurrera egiteko garaia dala, hain zuzen, Euskal Herritarron bizi baldintzak hobetzeko dela. Eta jendeari galdetzen badiogu kalean, ea non erabaki behar den gutxieneko soldata, ea guk erabaki behar dugun, edo beste norbait gugatik erabaki behar duen, edo ea pentsionisten, nun erabaki behar da. Jendeak esango du hemen erabaki behar dela. Eta horrela beste hainbat eta hainbat borroka, eta horrek egiten gaitu herri. Eta hain zuzen ere burujabetza ezak, hori da aldarrikatuko duguna, herri libre eta burujabe bat izan nahi dugun honetan. Sektorek euren atxikimendua erakutsi dute ere ekainaren 7 adibidez duela egun batzuk Euskal Sindikatuek adierazitakoa. Gizarteko alde ezberdinen babes hori sumatzen duzuela esan dezakegu beraz? Gu oso pozik gaude. Egia esan batzuekin eta besteekin jardun dugu, hori izan da beti gure eskuk 12 urtetan jarraitu izan duen bidea, beti esan dugu eta ezagutzen gaituztenak nik uste euskal gizartean jakin badakitela gure hiru zutabeak zeintzuk diran, eta beti dago ondo errepikatzea, ez? Herri bat gara, herritarron garaia da, eta erabaki nahi dugu. Gure eskuk egiten duen proposamena Euskal Herri osorako proposamen bada, 7 lurraldez osatutako herri bati egindako proposamena, eta horrekin joaten gara batera eta bestera, batzuekin hitz egitera eta besteekin hitz egitera. Eta nik uste, era batera edo bestera formulatuta, ezta? Baina ikusten eta entzuten ari garela, autogobernu gehiago beharko genukela, subiranontasunean aurrera egin behar dugula, era batera edo bestera esanak, ezta? Transferentzi batzuen igadura, horrek esan nahi duena da badagoela sintonia bat, mobilizatzeko garaia badela, eta guri dagokigunez, eta gainera gizarte zibileko herri ekimen bat izan da, guri tokatzen zaiguna da herritarroi parte hartze aktiboa eskatzea, eta dagokionari, eta sortzen diren adostasunak balekoak izan da, hoiek gero herritarron babesa baldin badute askoz ere adostasun sendoagoak izaten dira. Ekainaren 7ko soinu banda ere izango duzu, imaginatu libre, zer konta diezagukezu abesti horri buruz? Abestia kalejira bada, eta nik neure burua irudikatzen nuen, eta atzo Inigori esan nion, Inigo Gosategiko Inigori esaten nion ere, irudikatzen nuela kalejira posik, gogoratu baita ere gure esku beti esan duela jende zoriontsua herri libre batean, ezta? Eta musikak bai garamatza postasun horretara, festa girora, elkarrekin ospatzera, eta gero hitzek eurek eramaten gaituzte baita ere, eta Xabier Zukiari ere eskerrona lusatu genion, ezta? Hor, hainbat elementu gureak diranak, zer nolako joku politaren bitartez ekarri dituen, abestira, eta gero badaude hor 2-3 elementu oso dantzagarri eta oso esangarri egiten dituztenak. Eta nik uste oso asko ikutuko duela eo, horrek asko ikutuko du, eta gero badago beste elementu bat, eta gainera hizkuntza batek, bai, ezta? Bai, eta bai horrek zeren atzetik datorren herri galdeketak, bai, nik uste bai trasladatzen duela bizka bat edo osotasunean, gure esku zer den, eta gozatzeko moduko abestia izango da, ekainaren 7 nik uste pare bat aldiz gutxienez entzungo dugula, eta dantzatzeko elkarrekin abesteko aukera izango dugula.
Gizartea aipatu dugu aurretik ere elkarrizketan, eta zentzu honetan zazpigarren naziometroak emandako hainbat daturi buruz hitz egin nahi nuke zurekin. Erabakitzeko eskubidea ere islatu delako naziometro horretan, eta Euskal Herritarren 76,3ak islatu duelako uste duela gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea izan beharko genukela. Pentsatu ze datu ona den. 10tik 7. 10tik 7 erabakitzeko eskubidearen alde egiten dute. Bota dezagun bista pixka bat atzea. Eta jarra gaitezen duela 12 urte. Erabakitzeko eskubidea hitz egitea, kostatzen zen garai hartan, bai? Beste gizarte bat geneukan, egia da, 12 urteetan aurrera pausu handiak eman dira, eta sarri askotan galdetzen digute, da gure eskuk zer nolako irakurketa egiten du, ez da 12 urte hauetan. Eta gu saiatu izan gara, urte guzti hauetan, pedagogia egiten. Erabakitzeko eskubidearen inguruko pedagogia egiten. Behin eta berriro errepikatzen, erabakitzeko eskubide demokratikoa dela. Erabakitzeko eskubideak ez duela zatikatzen gizarte bat. Egiten duena dela, hain zuzen, sendotu. Sendotu demokrazia. Eta nik uste gerozta posgarria da datua, ze adierazten duena da Euskal Herritarrok erabaki nahi dugula. Eta erabaki nahi dugu gauza guztien inguruan. Eta uste dut jarraitu behar dugula pedagogia hori egiten, gerozta zabalagoa izan dadin, ze gainera eskubide demokratikoa den neurrian, guztiona da. Inori, ez zaio ukatzen. Beraz, jo dezagun hortik eta jarraitu dezagun pedagogia egiten, erabakitzeko eskubidearen alde, eta ikusten ari garen moduan, nik uste horretan ere gure eskuk bere aletxoa jarri izan duela. Urte hasieran eginiko agerraldi batean, 2025 urte garrantzitsua izan zitekeela adierazi zenuten, autogobernatzeko gaitasunean aurrera pausoak eman zitezkelako, ematerako garai horretan, esperantza berdina izaten jarraitzen duzu? Bai, horixe. Gainera, abestiak zioen esperantzara kondenaturik, ezta? Baina nik esango nuke esperantzaren militanteak garela, baita ere. Eta uste dugu bide horrek egin behar duela aurrera, eta egin behar duela aurrera 25ean espada, 26ean bertzat, izan behar ditugula hor nonbait emaitzaren batzuk. Egia da, diskrezio osoz jokatzen ari dirala alderdiek egiten ari diren elkarrizketa horietan, eta egia da hori onartuta momenturen bat iritsi beharko dela, guzti hori plazaratuko dena, eta guk esaten duguna da plazaratzen den momentu horretan ere, adostasun horren sendotasuna, akordio horren sendotasuna, hor nonbait ere herritarron babesetik etorriko dela. Beraz, guk jarraitzen dugu esperantza horrekin, animatzen ditu jarraitu dezatela lan hortan, eta aurrera egin dezagun. Aurrera egiteko garaia dela diogu, baina ikusten ditugulako baldintzak ere badirala. Esan nahi dut, momentu batean, ematen du, behintzat gure irakurketan, badagoela nolabaiteko sintonia bat, gure lurraldeen artean, autogobernu maila beste tresna batzuk behar izanarekin, beste urrats batzuk ematearekin, gogoeta edo osnarketekin, Nafarroan ari dira, iparraldean ere beste eredu baten bila jardun dute duela gutxi baterak berriro birsortu eginda eta ze hortan jarraituko du, hemen ere estatus politikoaren inguruan badabiltza, beraz badago behar bat. Eta ematen du behar hori gizarteratuta dagoela, beraz hori hala bada, guk esaten duguna da, orain tokatzen dena dela ambizioz jokatzea. Eta ambizioz jokatzeak esan nahi du gainera, gure kasuan, Euskal Autonomia Erkidegoan, ezin dugu ahaztu, azkenengo hauteskundeak emandako datuak, ze datuetan sartuta gauden hontan, ezta? Eta 75 Eusko Legebiltzarreko parlamentaritatik 54, erabakitzeko eskubidearen alde daude. Horrek beste radiografia bat ematen du Euskal Gizartearena eta Euskal Gizarteak zeren alde egin duen. Erantzunkizun partekatu hori ekainaren 7ko mobilizazioarekin uztartuz, badago mezuren bat Euskal Gizarte, Euskal Herritarrei luzatu nahi zeniekena, egun horri begira?
Nik uste zuzenena dela gonbidapena luzatzea, eta gonbidapen horrek izango luke behintzat 3 bat elementu. Edozeinek pentsatzen duenak nazio bat garela bere lekua du, ekainaren 7. Edozein dela pentsatzen duena erabakitzeko eskubide demokratiko badala eta Euskal Herritarrok erabakitzeko eskubidea dugula, lekua du, ekainaren 7. Edozeinek pentsatzen duena elkarrekin egin behar dugula bide hau, lekua du, ekainaren 7. Eta edozeinek pentsatzen duena, herri sentimendu bat sentitzen duena, herri arrotasuna sentitzen duena, herri behar bat sentitzen duena, eta pentsatzen duena herri gisa erantzun behar diogula ditugun erronka guztiei, horrek ere ekainaren 7 bere lekua du. Beraz, nire gonbitea izango litzateke horrela pentsatu, sentitu eta nahi duen hoiek guztiak ikusiko nituzke gustora ekainaren 7 Bilbon. Herritarrei luzatutako gonbita honekin amaituko dugu gaurko elkarrizketa. Josu Etxaburu, mila esker beste behin ere Hamaikara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte berriro. Ertzaintzak Gasteizko korda espazioa desalojatu du goizeko 11 aldera. Udalaren agindupean bertan zeuden kideak atera dituzte, horietako bat larri zauritu du Ertzaintzak eta atxilo hartu. Maite de Felipe. Gasteizko udalak korda espazioa hustu du. Gaueko 12 aldera Ertzaintzak Pintoreria kalea moztu du. Desalojoa goizeko 11 aldera burutu egin da. Auzoan biziko kideek salatu dutenez, bertan egon diren kideak Ertzaintzak biolentziaz atera ditu. Gasteizko korda espazioa hustu du Ertzaintzak udalak agindu ostean. Goizeko 11 aldera burutu dute desalojoa eta auzoan biziko kideek adierazi dutenez, kide bat larri zauritu dute eta atxilotu. Erresistentzia akusazioa leporatzen diote. Salatu nahi dugu ere Ertzaintzak erabili duen indarkeria neurri gabea, kide bat bortizki zauritua izan da, sudurrean belaunkada bat jaso ondoren, eta atxilotua izan da gainera horren ondoren. Orduan gaur arratsaldean egingo dugu manifestazio deialdi bat, arratsaldeko 7etatik, farolo honen hasita, hemen Gasteizen bertan, salatzeko alde batetik korda espazioaren desalojoa, Ensanche 21 eta Gasteizko udalaren jarrera, eta gure kidearen askatasuna. Gaueko 12 aldera Ertzaintzak Pintoreria kalea moztu du, eta bertan gaua pasa dute dozenaka lagunek, barruan korda espazioan zeudenei babesa emateko. Kideek jakinarazi dutenez erresistentzia egin dute lokalera sartu direnean, eta euren gorputzen gainera margoa bota dute. Salatu dute Ertzaintzak erabilitako bortizkeria. Izan ere, lokalaren barruan zeuden 11 lagunak identifikatu dituzte, eta gogor jipoitu. Atxilo hartutako kidea furgoi polizialean eraman dute ospitalera. Korda espazioa duela 3 urte okupatu zuten auzoan bizi herri soma eta zaharra zarro elkarteek. Bertan etxe bizitza, elikadura eta jai herrikoiak antolatu dituzte auzolagunek. Lokalak urteak eman ditu gutxik korda espazioa zabaldu zuten arte. Asteazken honetan gertatutako desalojoa salatzeko manifestazioa egin dute faroloitik abiatuta. Iruñean zorionez bestelakoa izan da egoera, bertan bera utzi dute Alde Zaharrean egitekoa zen etxegabetzea. Etxegabetzea gelditzea lortu dugu. Iruñeko Alde Zaharrean gauzatu behar zen etxegabetzea bertan bera gelditu da temporalki. Dozenaka gazte gerturatu dira goizeko 7:00 San Lorenzo kaleko 17. zenbakian etxegabetzea geldiarazteko. Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak deituta. Espainiako polizia 4 furgoietan agertu da orduan, baina jakinarazi die segizio judiziala iritsi arte ez dutela ezer egingo. Sindikatuko kideek adierazi dutenez, etxegabetu nahi duten andreak, Anabelenek 57 urte ditu eta oso egoera larrian dago. 77ko desgaitasun aitortua dauka eta minbiziaren aurkako tratamenduan dago. Pisu honetan bizi da 2016tik eta gaur egun bikotekidearekin bizi da. Gehitu dutenez, Jabego handiek 2021ean alokairu kontratua ez luzatzea erabaki zuten. Hasiera batean etxegabetzen moratoria eman zioten eta orduan
prozesua geldiarazi zen urte batzuez, orain arte, baina berriki moratoria hori kendu diote. Askotan ikusten ari garen gauza bat da, azken aldian epaileek era guztietako aitzakiekin moratoria hau kentzen dutela. Eta ondorioz data hau jarri zen gaur emakumea eta bere bikotekidea etxetik botatzeko. Salatu dutenez, bloke osoa bi anai-arrebaren jabetzakoa da, eta pisu honen jabeak uko egin dio negoziatzeari, pisu turistikoak sortzeko helburuarekin. Aipatu nahiko genuke, etxe honetako jabea, bloke osoaren jabeak, bi anai-arreba direla, jabe handiak, zehazki emakume hau bizi den pisuaren jabeak 10 jabetza baino gehiago ditu guk dakigula, eta, kasu honetan ikusten dugu nola, nahi duten emakume bat berea den etxe batetik, 10 urtez berea izan den etxe batetik bota, etxe jabe handi hauen mesederako, edo haien negozioa eta haien interesak babesteko. Azkenean, negoziazioetan denbora luzez egon ondoren, etxe gabetzea temporaki bertan bera uztea lortu dute. Pozik agertu dira sindikatutik. Biste hon batekin gatoz, etxegabetzea gelditzea lortu dugu. Hemen daukagun indarrari esker, hemen bildu izanari esker, ez dute etxegabetzea emango. Beraiek nahi zutena zen isilpean eman zedin etxegabetzea hau. Eta beste behin ere erakutsi dugu antolakuntza eta borrokaz lortzen dela legalitate burgesak pertsona bat bere etxetik bota nahi duenean hori ekiditea. Horrelako garaipenak txikiak eman ditzakete, ez dakigu zenbat denboraz geldituko den oraingoz, baina garrantzitsua da, antolakuntza eta borroka hori indartzen jarraitzea horrelako garaipenak lortzen jarraitzea. Sexu esplotaziorako giltzakien salerosketan ziharduen organizazio kriminal bat desegin dute, operazioen bidez 39 emakume aske gelditu dira. Sexu esplotaziorako nazioarteko sare batenpean zeuden 34 emakume askatu dituzte eta 19 pertsona atxilotu. Horietako batzuk Bilbon, Gasteizen, Iruñan, Irunen, Zornotzan eta Basaurin. Ikerketak irekita jarraitzen du eta atxilotu gehiago izan daitezkeenik ez da baztertzen. Sarearen parte zirenek emakumeak erakartzen zituzten atzerriko herrialdeetan, gero haiek kudeatutako etxebizitzetan sexualki esplotatzeko. Horretarako konfiantzazko hainbat pertsona erabiltzen zituzten emakumeak kontrolatzeko. Ertzaintzak azaldu duenez erakunde horrek sare sozialen bidez eskaintzen zituen emakume horien sexu zerbitzuak luxuzko prostituzio gisa. Etxebizitza Gasteizen, Bilbon, Iruñan, Irunen, Logroñon, Zaragozan eta Figueresen daude. Ertzaintzak eta Espainiako poliziak 19 pertsona atxilotu dituzte. Emakumeak garraiatzen zituzten eta prostituziorako erabiltzen ziren pisua kontrolatu. Atxilotuei organizazio kriminal bateko kide izatea, gizakien salerosketa, prostituzio koaktiboa, atzerritarren eskubideen aurkako delitua, osasun publikoaren aurkako delitua eta kapitalak zuritza leporatzen zaie. Horiek guztiak epaiaren eskutziko dituzte polizia eginbideak amaitutakoan. Bestalde askatutako 39 emakumeak Polizia Nazionalaren bulegoetara eraman dituzte dagozkien administrazio kudeaketak egiteko eta gobernuz kanpoko erakunde espezializatuen biktima gisa laguntzeko. Gai aldatuz, Bizkaiko bertsozaleen elkarteak eta Bilboko udalak antolatuta mundu bat bertso egitasmoa borobildu dute ikasleek gaurkoan. Ikusi. Campos Eliseo Zantzokia bertsoaren topaleku izan da baita urten ere. Ekainaren 4ean ikasturte amaieraren atarian kantuan igaro dute goiza Bilboko lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikasleek. Mundu bat bertso egitasmoaren baitan Bilboko 35 ikastetxe eta 95 taldek bertsolaritza landu dute ikasturte osoan zehar eta egitasmoa elkarrekin doinu eta kolorez borobildu dute. Aurtengoan ikastetxe hauek hartu dute parte. Hiru artetak Carmelo ikastola, San Inazio, Indautxo eskola, Maestra Isabel
Isabel Gallego Gorria, Zazpilanda, El Salvador Maristak, Fray Juan Zorrotza, Pagasarribide, Zurbaranbarri, Basurtu eta Pio Baroja. Azterketa eta testak alde batera utzi dituzte eta porrei begira jarri dira irakasle zen ikasleak. Hain zuzen, taula gainean izan dituzte bizikleta, kanpin denda, hondartzarako aulkitolesgarria, antzokia lepo izan da eta bertan zeuden ikasleek abesteko eta ongi pasatzeko prestutasuna erakutsi dute hasiera-hasieratik. Eskolan Euskal Herriko beste ikasleekin elkarlanean sortutako kantak ere ikusteko aukera izan dute. Gure herriari itzulia egin diote horrela, Gipuzkoatik hasi eta Bizkaian amaituz. Punta-puntako 3 bertsolari ere batut dira topaketara, Maite Sarasola, Bitxor Altube eta Nerea Ibarzabal. Gainera, kantaldia ere egin dute Mikelot artista bikainaren laguntzaz. Irakasleei egindako lana ere aitortu diete. Egitasmoaren balorazio oso positiboa egin dute antolatzaileek. Umeak oso motibatuta daude, sakontzen diez, euskal kulturan eta ikasten dute euskaraz bizitzeko beste modu bat, ez bakarrik gelen artean gertatzen dana eta eskenean hori da gure helburua. Edizio hau superondo, iaz baino usteote parte hartzaile hau izan ditugu, oraindik ere ekainean zehar egingo dugu gure ebaluaketa, baina uste dugu oso ondo joan dela eta gaurko ekitaldia zoragarri. Oso ondo, piba motibatzen dire olako ekitaldietan, egia da, gure lan nahiko erreza dela, azkenean gu astean baten joaten gara ikasgeletara eta gara irakasle jatorrak eta moloiak eta orduan harrera oso aukiten dugu klaseetan eta hori gaur nik uste hemen kanpo zantzokian ikusi dela, umeak zutik, dantzan, abesten, giro oso ona, ikastetxen artean errespetuzko tratua ikusten da, bertso saioan iziltasun kompletoa, orduan seinale ona dira umeak gustora duzela eta arrakasta handia dekola. Kulturgintzan segiz elkar sariak banatu dituzte, 2025ko ibilbideari elkar saria zenbat gara elkartea jaso du eta proiektuari elkar saria berriz Kanal Du telebistak. Elkar Fundazioak 2025ko elkar sariak banatu ditu Bilboko Kafe Antzokian egindako ekitaldian. Aurtengoan, ibilbideari elkar saria zenbat gara elkarteak jaso du eta proiektuari elkar saria berriz Kanal Du telebistak. Zenbat gara elkartea 1980ko hamarkadaren hasieran sortua, Bilboko Gabriel Aresti euskaltegiaren inguruko euskalduntze prozesutik abiatu zen. Harrezkero euskararen eta euskal kulturaren alde egindako lan zabala garatu du. Elkartaren proiektu ezagunena Kafe Antzokia da, 1985ean martxan jarri zutena, baina beste hainbat ekimen ere bultzatu ditu urteotan. Bilbo Hiria Irratia, Algara Konpartza, Erroa argitaletzea eta haur eta gazteentzako Kurkulusetan eta Gazteola programak besteak beste. Bestalde, Kanal Du telebistari proiektuari elkar saria eman zaio. 1987an sortu zen Aldude Ibarrean, hasieran tokiko telebista gisa. Geroztik ikusentzunezko eskaintza zabalduz joan da, Ipar Euskal Herri osoan edatuz eta internet bidez edonork ikusteko moduan. Gaur egun hainbat operadoreren eskaintzaren bidez ere zabaltzen dute seinalea. Elkar Fundazioaren sari hauek urtero banatzen dira euskararen eta euskal kulturaren transmisioa eta berrikuntza sustatzen dituzten norbanako eta proiektuak aitortzeko. Oktxu Kamalau eta Txekoslovakoren goxadera kanta dator orain, ongi izan. Txeko, bai? Iten dugu abesti bat elkarrekin, Oktxu Kamalau eta Txekoslovako? Buah, brutal, baina nik ingo nuke beste bat bakoitzarekin ere. Ba, maravilla. Egurra. Dice usted hemen gaude Amalauak Gatxekotxe Dice usted hemen gaude Amalauak Gatxekotxe Hemen behar duguna musikara gozadera Dantzarako prestei etxetik atera Está la France, esto no es Spain Welcome to Skal Musicians, hey hey Don Julian #1 Berriz ere mesa, mesia, je ne sais pas Badakigu ez dakigula deustaduz esan Oktxu Kamalau Txekoslovako trae behan
herrimen jolaza, egun ta gau, txeko, tautuka malau, nahi ez duzun guztia zuretzako gara, ondarbitik algortara. Entzun, magia honek etenik ez du, kriu berri hau nola aurkeztu, musika babestu, aurre iritziak zaiestuz.